sukalde komunitarioa, guk beti esaten genuen, ez? Herreran bi elkarte gastronomiko potente genitula, ez? Beti sukaldoiak astenetik ustegunera, eta bai herreran, eta ziur nago bai zea guztitan, herri guztitan, auzo guztitan, olako lekuak badaudela, ez? Eta esaten genuen, jo, interesgarri izango litzateke, sukaldari bat bete, eta bazkidetza bidezko zeo zer sortu, hori aurrera eramateko, ez? Ofertatxo bat egiteko, menuekin, eta zeo beto, bai bertako produktuak, eta horrelako gauzei zehatzeko, ez? Ideiak paregabia, paregabia. Zeratik handana da, aprobetxatzeko, bertako ekoizlekin iteko lana, eta herria ondo elikatzeko alegia, ez da? Hoi da, eta ideia gainera, bai, aprobetxatzeko, ez? Espazio pribatu batzuk daudenak horre jen bazkide batzuena da, ez? Azkenean bai, baina pixkanaka sartzen juteko, ez? Bai da egia kontuatu ginela, badaudela sukalde estilo gehiago. Azkenean, pandemia garen hartu ditzaigun, elkarteak itxizizkigutenian, kontuatu ginen, zarretxea bai, normalean taberna bezala funtzionatzen dutenak, ez? Gutxak zeudelare bai askotan, eta herri askotako arazo bat, bai, zarretxetan zer nolako soluzioak bilatu, ez? Bai, erabilerak eman, ez da? Eta orduan hor gertatu zen, sartu ginela zarretxean, eta kontuatu ginen, badaudela sukalde mota desente, egin beharrean sukalde berriak sortu, eta horrelako gauza, azken infrastruktura handiak direla, bare bai aldo hortatikan, saiatu, bai, aprobetxatzen gentzeak, eta gero, bazkidetza bidezko, sukalde komunitari bat egiten, garaian garaikoa, tokian tokikoa, ekoizleak ere bai denean etikoak izatea, ez? Azkenean diferentzia handia dago etikotasunean ere bai, ez? Azkenean bertako izan daiteke, baina gero auskal nola egitezun landu zure lurra, eta edo ja naparron asko hortatzen den bezala, ez? Azkenean askotan lurra erretzen duten badaude, ez? Bertakoa, baina ondo indakoa. Ondo indakoa, saiatu, aldan neurrian, ekologikoa, eta hori, agroekologiarantz juten, baina baita ere bai konturatuz, komerzio txikia garrantzitsua dela auzoetan desagertzeko zorian bai badagolako. Eta orduan hornitzaileek ere aldan neurrin bertakoak dira, ez da? Hori da, hasi ginen pentsatzen, azkenean gu Herrera Pasaiako portuaren ondoan dakagu, ez, orduan, arrainantzako ere bai, bertako arrandegi batekin egiten ginulan, Pasai San Pedro dakan arraindegia, gero ere bai auzoko arakinarekin ibiltzen gera, gaine berak ohitua dago txekorrak eta txekorrekin berak eroste ditu, eta orduan nahiko aragi onak daka, ez? Eta presionean ere bai, hori bai oso garrantzitsua da. Eta gero zehatzen gea, lurraren horren aldezon dagoen baratze ekologikoa, Herrerako plazan egoten da baserritarrari erosten dio gure bai, batez ere gazta eta hori oso goxua dela. Hor gainen ere gelakoa den Josuri Izu batziko gazta egiten du, hartzaia dela eragarren. Ze gazta, ze izenpetan ite du. Eguzki borda gazta, oso goxua eta gomendagarria. Ona. Eta holako jendearekin, eta gero baita ere, gertatzen dena da, adibidez lekaletarako argi dagona da, Gipuzkoan ez dakagula. Baina ez dago kaenean, eta orduan Arabara eta Naparrora juten gera, ez? Orain ari gera, azpialdeko dilistekin, ez? Eta baita ere, Arabako piedra papel tijerako garbantzua, txitxirioak, eta hola, juten gera bilatzen, buru belarriten dezu edana, eta dana ondo pentsatuta. Saiatuz dena, izatea, baita ere egiten duguna da, bazkideik aldetu, ea zertan nahi duten hobetzea, ez? Aber nahi duten, planteatzen dugu, azkeniko esan diguten, oain nahi dutela arrautzak aldan nenean ekologikoak izatea. Karo, hoi da ere bai ikustea, galdeketa egiten diegu, eta behien erantzunen arabera, sukaldeari ere bai formak ematea, ez? Azkenean, bazkidetza bat izatea, ez izatea taperrak eramatituz ulatxera, zinu bat, parte hartzailea izatea, ez? Edo nor aldu bazkide izan? Bai. Herritarra izan behar du? Bazkide edo zein izan daiteke, eta oso interesgarria da, zenean oso bazkidetza heterogeneoak agula, ez da klase batekoa, ez dago jende ezberdin asko, ez, baina zuk, azidez, Pasajaun elkartea.eusen sartzen baldin bazera, hortxe dazkazu, guk orain 3 banaketan odo ditugu, Herreran eta baita ere Grosen eta Oreretan, eta orduan bertako inguruan baldin bazaude, aukera dago banaketa hartzeko, eta orduan bazkidetzen zera, eta behin bazkidetuta, azkenean da galdetzen diogu alergenoak, bai intolerantziak eta guzti hori, eta gero ze menu mota nahi dezun. Eta mota aukeratzeko daude orduan menu desberdinak eta hola, 3 menu mota eskaintzen ditugu, bat basikoa, bertan lekaleak eta egite ditugun planter iraunkorrak sartzen dira, bazkean pastak eta arrozak eta tilistak, lekale guztiak, entxaladak ere bai osatzen ditugu, aukerak eta hordakatenak, eta gero beste mota da vegetarianoa, vegetarianoan egiten deguna zehatu,
adidez, zingo dezu legatza saltxa berde bat jartzen baldin batzu menuan, vegetarino bari ezin diozu moldatu, ez? Baina lasaina bat bai, ez? Lasaina bat atunena baldin bada, bai diozu barazkiana eta listo, ez? Menua izatea, eta gero dago menu osoa, orban menu oso horretan, astelenero eta asteazkenero guk egiten dugu eskaini barazki plater bat, aragi plater bat eta arrain plater bat. Eta orduan beraiek, mezu baten bidez jakiten dute zer dakaten, ez? Menu dakaten, eta hurrengo asterako eskaera egiten dute aplikazio baten bidez, aplikazio hori ere bai, guk egindakoa da, eta Laios kooperatibarekin batera. Lan egiten zuen hor barruan, eta horre bai da, aplikazio bat kilometro zero, ere bai, oso interesgarria dana. Ze hona, zeintzuk hasi zinaten, zeintzu zeate honen artifizial? Hor, izan da, batutan, gauza txikiak hasten dira txiripaz eta horare bai, azkenean guk esan ditute inkietude hori edo genukana hor elkartean ginean ez, ikusten zenuen nola aukera zegoen hori egiteko, baina hori egiteko elkartu baldin bada sukalde komunitari bat, sukalderi bat behar da. Hoi bai egia da, ez? Eta horrekitu ginen, justo bain hemendik handabilen Kataluniako sukaldari bat, Aitor Minaia, eta beraz zegoen planteatzen komunitateari bueltak eman da, sukalde bat. Eta koinziditu zuten parranda batean, barrerako bat, eta bera. Eta orduan horren ingurura, hasi ziren hitz egiten, egin daiteke, eta orduan egin genuen proba pilotua herreran, lanketa bazkidetza lanketa batekin gero, kanpaina batekin ondoren, eta proba pilotua hasi zanean, esan ginen, egin daiteke. Eta beak Katalunian jaulako zerbait indazekan? Ez, berak bere buruan zakan. Bere buruan, eta idatzia, eta landua, eta hoita. Ikusi dezue, pixkat garrantzitsua da, noiz behinka parrandan ateatzia, Gauza oso garrantzitsuak eta interesgarri gatetzen dira parrandan ere. Bai. Salda ala. Bai, ustez gauza asko ateatzia parrandan. Bai, egun normaletan aipatzez dian gauza, parrandan gora etortzezea, eta aipatzituzu, eta lotxakin daudenak, hoi da. Gilenetan ez, baina gauzotan, aurra ateatzen dira. Lotzak enduta guantxe esan ez. Lotxak enduta eta dena ateatzen da, hoi da. Zudiga, ze hona, Bastiko da behin zorionak, itena izaten lan guztia gatikan, eta geho, ze ondo herritarrek hori erabiliala izateko, ze jendek erabiltzeu gehien nago. Igual biharra dakaenak, etxin zukaldatu zuenak, helduagoak, gazte jendia puntatzen da. Hoi da politxena, oso jende mota ezberdin pila dago, ez? Azkenian badago jende gaztea, esatezuna, ez dut sukaldatu nahi, ez dut denborarikan, ez dut ez dakit nola esan ez, erosketak egiteko, azkenean gauza garrantzitsu bada erosketak egiteko denbora. Kudeaketa bihar dezu, ozgailua ondo behar du betetak ondo sukaldatzeko. Sukaldatzeko, azkenean, ozgailu beteta eta despentxare bai beteta uki behar dezu. Baina, karo, hortarako ere bai, saiatu bartzera ere bai, erosketak egiteko lekuetara jutea. Gaur egun gero eta zaiago, auzuetan gero eta leku gutxiago daudelako, badaudelako, baina, segun non bizitzaran, badirez gure herreraren kasuan, gero eta zaiagoa da aurkitzea inguruan, horrean zebukatzen du, supermerkatu handietara, ez? Zarretxera jun ginean, kortu edo ginen, bazegoela beste perfil bat ere bai zala helduentzako egiteko. Behar, azkenean, zaintza punto bat, askotan zaintza bakarri zarretara bilatzen da, baina zaintza guztientzako dala ez, baina zaintza hori jende helduantzako, guk kasu bat badago, emakume batek esan zikula, ezak izute nola erraztu dikuzuen bizitza. Ez da, horriko batzen, hori gelitu zitza da, hasiera batean, ez ostea, zer polita, baina batei erraztu, ekoizlei lagundu, sukaldek erabili gaudena martxan jarri, dana honea. Claro, eta azkenean etxean dituzu, azkenean taperrak aldez aurretik aukeratutakoak, etxean dituzu eginak, eta orduan bakarrekin behar da berotu, eta eroera berean ere bai, aukera dakazu, zuk eramaten dezun taperra, zure erara moldatzeko. Azkenean guk askotan ez dugu, nik salda bat ere bai badakat menuan. Horan zuk salda horrekin indezak ez gero nahi dezun guztia. Denbora baldin bakazu eta edo zer gauza egiteko balio dizu. O fideo agotata sopa itezu. O entxalada basiko bat eramaten dezu eta gero ez duk ituko dezu egin dezakezu zuk nahi dezun guztia. Baina basea badakazu, ez? Eta horan interesgarria da, bai, jende ezberdin asko dagola, langileak badaudere bai, lanera eramateko, igual ez segun non bizidan edo non nahi duten, eta horan jende oso ezberdina da. Ze ona. Eta polita da gainera, auzoan bertan, ezagutzen ez dezun jendea, pentsatzen hiek ez di auzotarrak ez, pentsatzen ez dezun jende horrekin, baten ezagutzezu jende berria dagoela zure auzoan, eta komunitatea lantzarena hori da bai interesgarria, ez da, jende ezberdin asko dagoela, eta askotan beti ez dugu, tabernan dagoena, o hemen dagoena beia auzokideak ez, auzokideak jende gehiago dago. Jende gehiago, eta asko garajetik atea, eta zuzen nilanea gute dira, eta ez ditugu ikusi egiten, Hala da. Baina, horretan ezagutzen duzu, jende berria badagoela, eta aukera gehiago daudela komunikaziorako, eta hori dala sortu nahi dugun hori komunitatearen bueltan. Ze gauza erraiten aizean unaz, zu eta talde guztia,